etxe arteko bidea ezan, izan bat ere laburra. Pentsatu nuen orain ezkero emango ditek egurra. Hausnartu nuen baldin orduko pasatuko zaita txurra. Eta bidean pentsatu nuen gaurko lehenengo agurra. Ez ginen oso txintxoaritu, ezin zan izan bestela. Gogoratzen naiz arratsaldean, ziklista batzuk zeudela. Helmugaz egon eta horraino, ni ezin iritsi bela. Besoak altxata oroitzen naiz, lehenengo iritsi nintzela. Kaleratera ginen hiruok, juerga horretxen asmoan. Egia esan pertsonajeak neduzkan nere alboan. Eta jakinda nik zerde duen etxera joan bakoan. Egia esan geldik nintzen ez nintzen batean.